Kaixo, Joseba, eguardion, urrategi naiz. Hementxe askoitin nao, atzin Izarraitz mendikati dauketala, eta abaraska proiektu aurkeztuko izut, gaur kontan. Bueno, ba, abaraska proiektu, guraso talde bate, ba, urtietan hausnarketa bat egiten onondoren, eraikina hartzeko aukera egon zan, eta eskolikin batea, ba, abaraska proiektu hori aurrea ateatzeko poliki-poliki ba, bide hori egiten nahi geha. 12 urte arteko umiek, eskoli homologaute dago, baita ITEI ikastaruk, joga, psikomotrizidadie, zirkue, eta gero, 50 pertsonantzako aterpetxie, eta etxe turistikue, 8 pertsonantzat. Lortu dugu Bike Friendly sarien sartzie, Gipuzkun bigarrenak uste gehala, eta gero jatetxie, taberna, eta areto hau. Eta areto hau eskaintze jo bat aterpetxe etortzeien taldiei. Gero, espazio honetan baita nahi deuna da eskaini topagune bat. Nahi deu hau izetie kultura ezberdinek elkartuko itun toki bat, gune bat, eta baita sormena nahi deu lan du. Bueno, eta hemen gaude jatetxean, aterpetxeko jendiez gain eta etxe turistikoko jendiez gain, ba, herriko jendi etortzea eta ingurutako pertsonak, familia, gazteak. Jendik asko eskertzeitu Jimenan kesadilak. Eta, bueno, guazen nahi bazute ikustea nola prestatzeitu. Kaixo, ni Jimena naiz, abaraskako sukaldaria naiz, eta gaur erakutsiko izuet, kesadillak mexikarrak, goxo-goxoa. Ni mexikarra naiz, horregatik kesadillak mexikarrak egingo deu gaur. Lehenengo da, oiazkoko bularra, gazta mozarela onena, tomate pera edo nahi dezunin, tipula, atzubixe, eta txile mexikarrak. Letxuga pixkat, eta importantena da, irina. Eta gatza. Lehenengo pausa da tomate erretzea. Hori importantena da, porque Mexikon salsan desberdina egiten deu hemen baino. Tomate erretzen bitxartin, ipiniko deu gure txile mexikarra, batzu ise hile bat edo bi, nahi dezunin, eta tipula eta laurdena. Txile mexikarrak pepitak kenduko deu, bestela asko pikatuko du urarekin. Eta egosten ipiniko deu. Bueno, receta hau erakutsi dut, pues nire mama, nire ama. Mexikoko plato tipikoa da, edo zein mexikarrek badaki kesadillak egitea. Orain, oiazko bularra moztuko deu. Ni hemen egiten dut lana, orain dela urte bat, eta askoitean bizi naiz, orain dela 14 urte, eta kiston pozik nago hemen bizitzen. Etorri nintzen seme alabarekin, maitasunen gatik. Orain, egin behar da masa. Horretarako, beharko deu, Mexiko irina, artoa irina, desberdina da, taloan baino, eta taloan berdina, gatza, eta ura. Hemen, ikasi dut lana hau. Ofizio oso zaila da, baino divertigarria da, eta ekipo onona daukeu, eta lana erraza da horregatik, ez? Eta horregatik gure janaria goxoa dago, porque maitasunez egin deu. Tomateak hola geratu behar da, eta azalak kendu behar da. Orain, nire makina magikoa erakutsiko izuet. Hau da, tortillera, eta honekin egingo deu gure kesadilla. Artu, ipiniko deu, amen, tak, eta tak. Eta gure taloak, listo! Eta orain, oiazko sartu dut. Gure gixaue sartu, eta gero pixkat gazta, eta gero itxingo deu gure kesadillak. Azkeneko pasoa, oliora botatzea, gure kesadillak. Bueno, Joseba, hemen Jimena eta Bilo gaude, baina proiektu honen atzin jende mordo bat dago, eta danei esker aliaudea onaino, eta aurrea jarraituko dugu dandu batea. Eta hauek dira gure kesadillak, eta honein.